Kooperatiben mugimendua. Kooperatiben mugimenduak pertsonen zerbitzura dagoen garapen ekonomikoa du xede. Horrela, kooperatiba eredua ohiko merkataritza enpresetatik bereizten duten balore eta printzipioetan oinarrituta dago. Taldearen den eta demokratikoki kudeatzen den enpresaren gestioaren eta antolaketaren bidez, beharrei erantzuteko giza lankidetzaren adierazgarri dira kooperatibak. 21. mendean kooperatiba enpresaren ereduak kementsu dirau. Munduan 900 milioi kooperatibista baino gehiago biltzen ditu. Multinazional guztiek baino lanpostu gehiago eskaintzen du eta partaidetza kuota esanguratsua du oinarrizko ekonomia sektoreetan. Filosofia kooperatiboak 19. mendearen erdialdeko Europan du jatorria eta industria iraultzak gizartean sorrarazitako ezberdintasun sakonekin lotuta dago. Aurretik hildo bereko esperientziak izan baziren ere, Rochdaleko aitzindariak esaten dieten ehungile ingelesen taldeak sortutako lehen kontsumo kooperatiba izan zen ondorengo adierazpen kooperatiboen inspiratzaile. Orduko printzipio eta balore kooperatiboek ez dute gaurkotasunik galdu egungo kooperatibismoan, nazioarteko kooperatiben aliantzaren printzipioetan islatzen denez. Bazkide egitea eta baja ematea borondatezkoa da, kudeaketa demokratikoa, partaidetza ekonomikoa, autonomia eta independentzia, heziketa prestakuntza eta informazioa, komunitatearekiko konpromisoa, elkarrekiko lankidetza. Euskal kooperatiben mugimendua. Kooperatibismoa 19. mendearen amaieran sortu zen, Ibar Ezkerreko industria handien altzora eratutako lehen kontsumo kooperatibekin. Gerra zibilaren eta diktaduraren ondorioz, kooperatiba dinamika hautsi egin zen enpresaren eta elkartzearen ikuspegitik begiratuta. Kooperatiba asko desagertu zen, batez ere euskal kooperatibismoaren elkarte erakunde autonomoak. Bi faktorek bultzatu dute kooperatiben berpiztea azken hamarkadetan Euskal Herrian. Batetik, Arrasateko kooperatibismoak, 50ko hamarkadaren erdira aldera, On Jose Maria Arizmendia Arrietak sustatu zuen mugimenduak. Eta bestetik, Espainiako estatuan demokrazia berreskuratu izanak. Langileak aldi berean bazkide dira kooperatiba sektore guztietan, munduko kooperatibismoan orokorrean gertatzen ez dena. Enpresen arteko lankidetzari esker kooperatiba talde garrantzitsuak sortu dira, eta horien artean Mondragon Korporazion Kooperatiba nabarmentzen da. Mondragon Korporazion Kooperatibak 100 kooperatiba baino gehiago eta 100.000 langiletik gora biltzen ditu mundu osoan. Horrela, lehen euskal enpresa taldea da, 7. estatu mailan eta Europako kooperatiba elkarterik handiena da. Euskal kooperatiba mugimenduak pisu espezifiko nabarmena lortu du bai Euskal Herrian, non 50.000 lanpostu baino gehiago sortu dituen, eta baita bere mugetatik haratago ere. Gainera, lurraldean erabat sustraitutako enpresa eredua sustatzean herrietako eta eskualdeetako garapena ere bultzatu du, hezkuntzan, osasunean edo kultura mailan, eta aberastasuna modu egokiagoan banatzen eta kohesio soziala ahalbideratzen lagundu du. Euskadiko Kooperatiben Konfederazioa. Jarduera sektorean hitzetan dauden kooperatiba enpresak erakundeetan egituratuta daude euren interesak defenditzeko eta ordezkaritza sendoa izateko. Lan elkartuko kooperatibek era guztietako jarduerak lantzen dituzte, hirugarrenentzako ondasunak eta zerbitzuak batera ekoizteko, bai industri sektorean eta baita zerbitzuetan ere. Irakaskuntzako kooperatibek prestakuntza eskaintzen dute hainbat mailatan, ikastola, ikastetxe, lanbide heziketako ikastetxe, euskaltegi eta baita unibertsitatean ere. Kreditu kooperatibek bazkideen finantza beharrei erantzutea dute helburu. Hiru jarduera sektoreotako kooperatibak erkide izeneko federazio bakarrean elkartu dira. Nekazaritza kooperatibak sektore garapenaren bultzatzaile nagusiak dira. Nekazariak laguntzen dituzte eta produkzio teknika berrien inguruko trebakuntza eskaintzen diete. Merkatuen egonkortasuna areagotzen dute, bitartekariak kentzen dituzte eta produkzioak balioztatzen dituzte. Kontsumo kooperatibismoak protagonismo handiagoa eskaintzen dio kontsumitzaileari eta banaketa zirkuitoak zehazten ditu. Era berean, banaketan eta komertzializazioan harreman estua du nekazaritza kooperatibekin. Garraio kooperatibek garraiolari autonomoak biltzen dituzte, elkarren artean garraio lana kontratatu eta koordinatzeko helburuarekin. Hiru sektoreetako bakoitzak bere sektore federazioa osatu du. 1996tik Euskal Kooperatibismoaren egiturak ordezkaritzarako eta garapenerako erakunde bateratua du ardatz. Euskadiko Kooperatiben Konfederazioa, Konfekop. Erakundea sortu zela 10 urte baino gehiago igaro diren arren, Konfekop tresna bikaina da oraindik ere kooperatibak Euskadin hedatu eta sustatzeko. Izan ere, Euskadin ia 1,5 milioi lagun dira kooperatibekin nolabaiteko lotura dutenak. Besteak beste bazkide langileak, aurreztaileak, kontsumitzaileak, ikasleen gurasoak, garraiolariak, nekazariak, abeltzainak.
Gizarte mailako solaskide gisa duen betebeharra poliki-poliki onartu bazaio ere, Euskal Kooperatiben mugimenduak jauzi kualitatiboa eman behar du gizartean benetan duen pisu espezifikoaren eta erakunde mailan duen garrantziaren artean dagoen aldea murrizteko. Erakunde kooperatiboek gizartea eraldatzeko indar gisa duten betebeharra areagotzen den heinean eta gizartearen aurrean nabarmenagoak diren neurrian, gizarte elkarrizketako foroetan izango duten parte hartzea gero eta era naturalagoan onartuko da.